Behargintza pertsona bat kontratatu du euren lana galdu duten herritarrei aholkularitza, laguntza eta orientazio zerbitzua eskaintzeko. Bizkaiko Foru Aldundiak martxan jarritako tokiko enplegua sustatzeko 3R programaren bitartez kontratatu da pertsona hau. Horrela adierazi dute Bermeoko Udaletik behintzat eta behargintzak zerbitzu hau uztailetik martxoaren 31 arte eskainiko duela jakinarazi du. Zenbait pertsonek diotenez, tamalez, lana galdu dute azken urte hauetan, eta horregatik egoera honi buelta emateko Bermeo, Mundaka eta Sukarrietako behargintzak pertsona bat kontratatu du. Helburua lana galdu duten pertsonei laguntza ematea da, orientazioa eta aholkularitza eskaintzaz gain. Ahalik eta lasterren lana aurkitu dezaten. Bigarren aldiz, martxan jarri den zerbitzua, 2021eko esperientzia ona ikusita, ondo atera da, langile hau, Bizkaiko Foru Aldundiak martxan jarritako tokiko enplegua sustatzeko 3R programaren bitartez kontratatu dela adierazi dute eta uztailetik martxoaren 31 arte egongo dela zerbitzua eskaintzen. Bizkaiko Foru Aldundiak esan du badakiela lurralde batean enplegua eta aberastasuna sortzeko lehenik eta behin ikuspegi lokaletik egokitu eta planifikatu behar direla lurraldearen garapena sustatzeko estrategia integralak. Hori dela eta diru laguntzak kaleratu dituela adierazi dute Bermeoko Udaletik, tokiko erakundeek behargintzak kasu honetan lana galdu duten pertsonei laguntza eta orientazio eskainiko dieten pertsona kontratatu ditzaten. Besteak beste, Bermeo, Mundaka eta Sukarrietako behargintzak zerbitzu hau eskainiko duen pertsonak honakoa egingo du datozen hilabetetan. Lanerako berrorientazio zerbitzua eskaini, aholkularitza eta laguntza tekniko osagarria eman, informazioa eta aholkularitza osagarria, gai hauei buruz, lan merkatuaren egoerari eta enplegu politika aktiboei buruz, prestakuntza eskaintza, banaka edo taldeka, ekoizpen sektoren eta pertsonen behar izanen kontuan hartuta.